Bara, Josune, beste urte batez ikusten dugu hemen ja festa giroan zabiltzatela ikastolaren eguna ospatzen, ze ekintza antolatu dituzue? A ber, goizian izan da kale jira, herriko plazatik etorri dira ikasle guztiak, txistulariak ere ikasle hoiak izan dakoak, eta orain HH-koak aurrezkuntzakoak dantza egingo dute. Eta gero, haue bukatzean lehen hezkuntzakoak, ikasleak eta ea gurasoak ere animatzen diran. Ikusten dugu hemen atzean mariskada bat ere zozketatzen duzuela, ez? Bai, urtero zozketatzen dugu, sortzen diren gastu txiki horiek estaltzeko, ez? Eta arrakasta dauka. Mailak ere prest daude, bazkaltzeko moduan, ez? Bai, ardura hartu dute aurrezkuntzako gurasoak, jartzeaz, eta hori dana gero jasotzeaz beste guraso batzuk, eta gero taberna ere badaukaguan. Eskertuko da, ez, gurasoen laguntza hori? Bai, bestela ezin da, danon artean egin behar dugu, ze bestela batzu bakarrik lanean aitzeko ez dugu, ez da ezer egiten dakitxo. Zenbagarren urte duzu egia? Bai, egia esan ez naiz gogoratzen, baina badira 6 bat edo, gu bakarrik egiten degula. Eta beti ere giro honean, gainera eguraldi ere lagun? Hoxe, guk urtean zehar eta gure gurasoak ere lan asko egiten dugu, ekintza asko egiten ditugu, barraldia eta garagardo azoka, eta orduan, egun hontan oso gustora egoten gara danok. Lan gutxi dago eta disfrutatu eta elkarrekin egon, da egun polilla da.